Azken 33 urteak Plaza Txikiko Aita Agirre eraikinean egin ditu Elgoibarko AEK euskaltegiak. Aurten baina, egoitza berrian hasiko dute ikasturtea. Elgoibarko udalak Gabriel Kurutzelaegi 10ean Lagadien lokalean, hain justu ere. Lokal berria inauguratzeko egin zuten ekitaldian, agintari eta arduradunez gainera euskaltegiko ikasle eta ikasle horiek hartu zuten hitza. Urte Elgoibarko AEKan eta ez nekien ezer euskera hasieran. Naiz eta akats asko egin, pizkanaka hobeto egiten dut eta gaur egun egunkaria irakurri dut, irratia entzun dezaket eta hoberena da jendea ulertzea. Gero euskera ikasten hasi nintzen, uste dudalako beste hizkuntza aberasgarria dela, niretzat eta nire etorkizunarako. Eta gaur egun oso pozik nago emaitzarekin, eta hori. Luego, hemen AEKan guztiz integratuta sentitzen naiz. Hori da Amaia eta Alfonsori esker, eta ere bai talde oso jatorra dira, giroa egokia dira, eta hori. Eta zer gehiago, nire helburuak lortu ditut, azken urtean PL bat gainditu dudalako, eta espero dut datorren artean PL2 lortzea. Eta orain nire gustatuko litzaidake euskera hobetzea. Eta, mila esker guztioi, eta aurten berriro elkarrekin egongo gara. Berez ikaste prozesua ez da bukatzen naiz eta ikasle hoia izan eta oin lanean euskaraz aritu, egunero ikasten naiz. Akatsaz josita ere, baina behintzat hartu dut naturaltasuna edo jari hori da benetan eskatzen dut. Hori bai, aipatu behar, ezker beroena, Amaiari eta Alfonsori, ardatz izan zarete ikaste prozesuan. Eta gero, lehen euskaltegia zen nazkagarria, baina benetan zuen laguntzarekin arrozaz magotuta zen. Eskerrik asko. Eta, ez dakite zein eskertu azpegitura hau, ez dakite udalari edo, baina benetan plazerra izango da euskara ikastea. Berez, plazerra da, nahiz eta burua eukiz hartuta, zaila dela, ez dakiz zer, baina gero prozesua aurreratu ala, igertzen da, ze mesede egiten digu euskerak. Eta, niadetik. Orok du berekin aukera, indar berriarekin jotzeko aurrera. Hortaz egodun zuaitz izango algera, sustraiak eramanaz batetik bestera. Lur berrietan amets zarrak ere itera. Horren beste urtean ekin eta ekin, jo puntuan Elgoibar euskaldun batekin. Lanak ekarriko du emaitza berekin, gerora ere segiz, gero elkarrekin. Ametsak heldu arte atzamar puntekin.